Hau Jon! Kaixo, Jon! Arratsaldeon! Zer moduz? Ongi etorri. Ongi? Hau Jon, beste bat. Ondo? Arratsaldeon, Ongi. Eseri lasa, Jon. Bueno, ekarri diguzu, Jon. Bai, bordakazu. mentxe dago, Eskura. Bai. Nahi baldin mozuzuk egin elkarrizketa eta nik begiratu egingo da. Gauza asko dago, Horregatik. begiratzeko, Besteak beste poema oso luze bat eta asko esaten duena. Asko esaten du, bai. Esaten duen poema bat. Bai. 60 orrialdeko poema bat. 60 horri alde? Zerbait. Spoken word modula idatzitako poema bat da, horrek esan nahi, bueno, ahots goraz irakurria edo entzuna izateko poema bat da, eta errima librean idatzia, eta kombinatzen dut, disko osoan zehar bezala ere bai, intimoa eta kolektiboa, personala eta historikoa, hor mugitzen naiz hori txirikordatzen, ez da, nire bizitza eta Euskal Herriaren historia pixka bat hori txirikordatzen, hori da pixka bat egiten duana ia beti. Jon, aurkezpenean esan zenuen, hau dela zure orain arteko lanik handiena? Zergatik, handiena? Uste dela osoena, eta pieza gehien dituen puzlea dela esan nezaken. Eta gero da, azkenean nire tesi bat bezala, nire Euskal Herria ikusteko modua, Euskal Herria sentitzeko modua, zehazki Euskal identitatea. Euskal identitate berriaren eraikuntzan hori da ekarpen bat egiteko nire modua. Azkenean ikuspegi oso bat nire ibilbideari esker, azkenean hainbeste leku ezagutzen dituzu, hainbeste gauza desberdin eginez, ez da? Uste zer esaten dugu Euskal Herria esaten dugunean, horri erantzun nahi diot, ez da? Ez bakarrik Zumaiatik, ez bakarrik Leitzatik, ez bakarrik Ondarrutik, baizik eta Zuberoako borda batetik, bere Terretxeren kantoriatik abiatzen da diskoa eta poema, Zuberoako borda batetik Sestauraino. Zer esaten dugu Euskal Herria esaten ari garenean, ez da? Horri erantzuten diot nire modura. Eta kantu bat gara aurreko ikuskizunean, 30 urteotan zuk idatzitako letretan oinarritutako kantuak baziren, kasu honetan kantu berriak ere badira, ez da, Jon? Bai, izenburuak horri ere aipamen iten dio horri, ez da? Kantu berriak dira gehienak, 14 10, aurrekoan denak bertsioak ziren, bat izan ezik, kantu bat gara izeneko poema. Eta hontan berria dira. Eta gero izenburuak egiten dio aipamen baita ere, etengabe berritzen ari garen kantu bat garela, ez da? Azkenean kantu bat gara esaten dedan, nian pixka bat batzutan igual, neroni ere kursia igual iruditzen, ez da? Baina da metafora bat esateko, mendeetan zehar inoiz eta inork isildu ez duen kantu bat garela, ez da? Norbaitek asmatu zuen bere Terretxeren kantoria Zuberoako borda batean 1400 urte inguruan, orain dela 600 urte. Eta kantu hori bizirik iritsi da Spotifyren garaira. Eta orain milaka kantu egiten dira oraingo musika mota guztietan. Zergatik, kantu hori ez delako inoiz isildu, bizirik iritsi delako. Bitartean, gure gainetik pasa dira imperio erraldoiak, hizkuntza erraldoiak, diktadurak, republikak, munduko gerrak, Gernika, eta gure kantuak iraundu mendeetan zehar, ez da? Horregaitik esaten dut kantu bat garela, inoiz eta inork isildu ez duena. Gernika aipatu duzu, hemen azalean ikusten dut Gernikaren zati bat, adibidez. Azala oso polita da, Jon? Azala mosaiko bada. Halako collage bat, ez? Collage bada. Baluk egindakoa, Balu da Ormaiztegiko artista bat, Bartzelonan bizi den aspaldi. Street art hortan ibiltzen da, kalean muralak egiten, grafitiak egiten, eta oso teknika berezia du. Ja duela denbora batetik ezagutzen dut, eta bueno, lan honetan nahi nuen estilo hori erabili, aurreko lanetik bereizteko ere bai, bigarren lan honetan, eta gero uste dut nortasun handia ematen diola oraingoan ilustrazio hauek estilo berezi bat ematen diotela lanari. Ze gero ilustrazio hauek dira kontzertoetan proiektatuko ditugunak. Kantu bakoitza du bere ilustrazioa, ez da? Bai. Modu berezi batean sortu badiaz, kantu bakoitzarengan inspiratuta sortzen ditu ilustrazioak. Orduan horre ere sorkuntza lan bat dago, ez da? Sorkuntzatik egiten den beste sorkuntza bat. Kantuetatik sortzen ditu ilustrazioak.
Eta gero, hoiek animatuta emango dira, Odei Barroso, Odei Alkimia, bertsolari eta raperoak, berekin bai bideoklipak eta bai kontzertuetako proiezioa berekin lantzen ditut. Eta kolaxa oso zurea ere, bai, ezta? Hor oso gertuko xetasunak ere, oso Jon Maiaren xetasunak badaude. Bai, ondo begiratu behar dira, bai azala, bai ilustrazioak eta hor detaile guztiek dute zentzu bat. Nik esaten diot ze osagai nahi ditudan, García Lorca agertzea, Lauaxeta agertzea, Gernika agertzea, Republika Frantsesa agertzea. Estatu Batuetako bandera ere, bai? Estatu Batuetako bandera, munduko gerraren adierazle, nire umetako argazki bat, nire abuela, eta holako ingrediente horiek dena batuta, azkenean nire uniberso personal hori beste lan batzutan ere agertzen dana islatzea. Zer moduz joan da grabazioa, Jon, ze kolaboratzaile asko dira? Bai, tartean zu. Tartean ni, bai. Ondo grabatu zen duen, Bai, oso polita gelditu da. iritze zaizu? Bai, oso. Jendeak nahizun gure kantu hori grabatzea, gozategiren bertsioa. Jendeak eskatu du, Jon. Bai, eta hola egin dugu, ezta? Baina bai, gustatzen zain ere proiektuak koralak izatea, eta euskal identitate horren islada alik eta zabalena izatea ere bai, eta oso talde lanearen emaitza izatea egiten dudana, ezta? Hori gustatzen zait, eta bueno, pues, lusuzko kolaborazioa dauden eretzat, izugarrizko ohorea da, holako tamainako artistak egotea, hola jentzi arte, berekin harremantxo bat neukana, lehendik ere bai, ezta? Oitziar Rituñorekin berdin, Luis Pastor kantautore historikoa, Ibrahima Balde. Ibrahima Balde minan, ezta? Kolaborazio txiki bat, baina oso simbolikoa egiten du. Olaia Intziarte ere bai. Olaia ere bai, eta gero institutaztu nahi Mikel Kazaliz, Ulu Media ere bai, intro bat oso berezia egin du. Bueno, uste dela... Asko, eta Silvio Rodríguez. Silvio Rodríguez ere bai, noski. Nola lortu duzu Silvio Rodríguezekin kontaktua, harremana, berak euskeraz kantatzea? Hori ere ezan izango berak eskatuta ez da, Jon? Herriak, Maialen, herriak. Batez ere lortu dut amets eginda. Nik uste dut gutxi egiten dugula amets. Eta amets egiten dugunean ere ezinezkotzak jotzen ditugula amets hoiek betetzea, ezta? Eta uste nik ja ikasi dudala ametsaren bila joan behar detela bizitzan. Eta hori da gakoa Silvioren gana iristeko. Lehendabizi asko maitatu, nik umetatik maite deten bezala, eta horrek eman dit indarra bere bila joateko. Amets egin dut, Silviorekin. Zeinekin kantatuko zenuke mundu osoko artista guztien artean, neri galdetzen didazu hori, eta ni Silvio Rodríguez esaten dizut. Esaten didazu Bob Dylan, bai, kantatuko nuke nola ez. Esaten didazu Rosaliakin, kantatuko nuke nola ez. Baina nik esango nizuke Silvio Rodríguez, ezta? Eta bila joan naiz, eta baietz esan du. Eta nik uste kanta asko gustatu zitzaiola. Ni pentsatzen de baita ere Euskal Herriarekiko sentimentu berezi bat ere baduela, askotan etorri da ona, eta milaka jarraitzaile ditu Euskal Herrian. Eta orduan, niretzat eskuzabaltasun ariketa izugarri bat izan da bere adinarekin, hain hizkuntza arrotzean, saiakera hori egitea, eta ni bezalako ez ezagun batentzat, ezta? Pentsatzen jartzea eta esaten zen necesidade, hori dena egiteko gizon handi horrek zenbat eskaera jasoko ote ditu egunero mundu osotik Silvio Rodríguezek, ezta? Eta egin du. Eta orduan asko unkitu ginen, bere ahotsa iritsi zenean Kubatik, entzun genuenean estudioko bosgorailuetatik eta euskeraz, ezta? Silvio Rodríguez, hain ahots rekonoziblea daukana, hain intimoa gutako bakoitzarentzat, bere jarraitzaileontzat, gure bide laguna, gure bizitzan, gure logelako lagun bat entzun deguna, ezta? Eta aldi berean hain universala, munduko kantugile handienetako bat, ezta? Izan da opari bat, nik esaten dudana da, ez da laia niretzat opari bat, baizik eta Euskal Herriaren zat, bere milaka jarraitzaien zat eta gure hizkuntzaren zat ere bai pentsatzen dut.